Hementxe dagoen ariketa egingo dugu. Lehenengo irakurriko dugu ariketak diona. Hemen bazadun partikula bat A zabalerako potentzial osin infinituaren lehenengo egoerak itxikatuan dago. Beraz, gaude potentzial osin infinituaren batuan, honen zabalera da A, eta hause dago lehenengo egoerak itxikatuan. Beraz, ez dago oinarrizko egoeran. Dago urrengo egoeran. Bai? Orduan, kalkulatu egoera horri dagokio momentuaren dentsitate probabilitatea, eta, beraz, eskatzen digutena da akaren modularen karratua, eta egin ezazu, honen adierazpen grafikoa. Bueno, beraz, gaude potentzial osin infinitu batean gaude, honen zabalera da A. Niri gustatzen zait jatorria zentruan jartzea, beraz, minus A-bitik A-bira izango genuken, kasu honetan, eta jakin behar dugu zein den hauen Hamilton darauen autofuntzioak. Autofuntzioak daukaten adierazpen orokorra, horren adierazpen bat, da erro bizatia, hau normalizatuta egoteko, sinu n pi zatia bider x ken A-biren. Hau da, hau daukaten adierazpen orokorra. Hala eta guztiz ere, adierazpen hause baita jar dezakegu ondorengo eran. Eta garapena egiten badugu, era simplifikatu batean adieraz dezakegu. Eta hause ondorengoa dugu. N bakoitia izanik, orduan adierazpenak kosinua dugu erro bizatia, hori ez aldatzen, kosinu n pi x zatia. Funtzio hauek dira simetrikoak. Aldiz, n bikoitia denean, daukagun autofuntzioak dira erro bizatia sinu n pi x zatia. Hau dira antisimetrikoak. Guri esaten digute lehenengo egoerak itzikatuan egon behar duela. Beraz, honi dagokion n, ez da bat, hori izango litzateke oinarrizko egoeran egotea, hementxe dagoen n batetik aurrera duelako, n berdin zeroan ez dago ezebez, ez dago funtzio 0 izango litzateke, beraz, ez dago ezebez, n berdin bi daukagu. Beraz, kasu honetan gaude, hau da, guk daukagun egoera da honi dagokiona n berdin birekin. Hau da, erro bi zatia sinu bi pi x zatia. Eta hause hementxe irudikatzen badugu, funtzio antisimetrikoa izango genuken, beti hartzetan zerotik pasatu behar da, beraz, holako gauza bat izango genuke. Hau izango litzateke, egoera horri dagokionen funtzioa. Zer eskatzen digute? AK, horren modularen karratua, hori baitalako dentsitate probabilitatea edo beste era batean jarrita PK hori kalkulatzea. Beraz, lehenengo egin behar duguna da, egoera honi dagokion AK kalkulatu behar dugu. Beraz, AK-ren adierazpen orokorra, ondorengoa dugu, da Fourieren transformatua, beraz, bat zati erro bi pi, integrala, psi, eber minus ikx diferentzial x. Ordezkatzen badugu, daukagun funtzioa, daukagu erro bi zatia sinu bi pi x zatia ber i minus ikx diferentzial x. Ez dugu ezan, baina argi dago potentzia osin horretatik kanpo egin funtzioa 0 dala. Hemen esplizituki ez du jartzen, baina hori da buruan neuki behar duguna. Horrek ze egiten du?
Horrek egiten du, integrakizun honen mugak minus abiren horretatik abiren beste ertzera izatea. Ze orokorrean, limiteak dira doaz minus infinitotik infinitora. Eta hori funtzioak mugatzen du zero dalako, osinetik kanpo, jarri behar dugun integral honen mugak. Bueno, beraz, hementxe dagoen integrala egin behar dugu, eta horretarako nire gomendioa izango litzateke hementxe dagoen esponentzial hori garatzea eta Eulerren adierazpena erabiliz, hori izagu cosinu kx minus i sinu kx. Beraz, bi ekarpen daukagu. Hala eta guztiz ere, ekarpen bakoitza daukan simetria dela eta batena, lehenengoarena, hau bakoitia izanik eta integrazio tarteak simetrikoa izan da, lehenengoak ez du ekarpenik ematen 0 dugu, eta bigarrena bi sinuen arteko biderkaura da ekarpen ez nulua ematen duen bakarra. Beraz, lekua egiteko, pixko bat gorantza eramango dugu, eta jarraituko dugu integral horrek. Bueno, orduan, ordenatu ezagun pixka bat hementxe daukagun ekarpen diferenteak, daukagu errobi eta errobi simplifikatzen dira, eta geratzen zaigu bat zati erro pi bidera, alde batetik, gero daukagu hause minus i hori ere daukagu, minus i hause daukagu, integrala minus abirenetik, abirenera, sinu bipi x zatia sinu k bider x diferentzial x. Bueno, hau da egin beharreko integrala. Horretarako ematen digute sinua x bider sinu bxen integralen adierazpena, eta hori da erabiliko duguna. Minus i zati erro pi a, eta oraintxe jarriko dugu sinu haken b x zati bi, hau da horretarako erabiliko dugu, hementxe daukagun ematen diguten adierazpen hori, beraz, berriro gure eramango dugu, eta hementxe daukagu da haken b, beraz, bipi zatia ken kx zati bi bipi zatia ken k. Ken sinu bipi zatia geika kasunetan biderekiz bi aldiz bipi zatia geika. Eta hause, ordezkatu egin behar dugu minus abiren eta abiren tartean. Bueno, hemen lehenengo kontutan hartu behar dugu, hau sinuak antisimetrikoak direla, beraz abiren eta minus abirenetan hartzen duten balioa da bata bestean aurkakoa, baina gero minusekin doanez, azkenean batean eta bestean lortzen dugun emaitza, berdin izango dugu, beraz, batean bider bi egingo dugu. Eta horrek egiten digu, hementxe dagoen biko hori, joatea. Bueno, hau da berdin, minus i zati erro pi a, bueno, sinu bipi zatia ken k bider abiren. Zati bipi zatia ken k. Eta gero bestaldetik daukagu sinu bipi zatia gehi k abiren. Eta 2pi zatia gehi k.
Bueno, ja lortu dugu akaren adierazpena, baina egin baino lehen, hau pixka bat gehiago txukundu dezakegu, eta horretarako egingo duguna izango da hementxe dagoen adierazpena biderkaketa, honen sinuen argumentua simplifikatzeko hause biderkatuko dugu. Eta hause egiten badugu, ondorengoa lortzen dugu, minus i, zati erro, pia, bueno, sinu, biderkatzen badugu, ak simplifikatzen zaizkigu, eta geratzen zaigu pi alde batetik, eta gero daukagu minus k a biren. Eta azpian, gauza bera, bipi zatia ken k. Minus, bestaldean gauza bera, ze daukagu pi gehi kasunetan, k a zati bi. Eta zatitzen daukagu bipi zatia. Bueno. Hemen txagertzen den sinuak ere gehiago simplifikatu ditzakegu, ze sinu pi ken abiren dugu minus sinu k abirenen berdina. Horretarako oso erabilgarria izaten da definitzen den zirkunferentzia trigonometrikoa, eta adibidez, beste kolor batean egingo dugu. Hau da gure zirkunferentzia trigonometrikoa, hemen dugu, hau, pi da hause, piken alfa deituko dugu, piken alfa hause dugu, hau alfa izanik, orduan, hau izango dugu beraz, piken alfa, beraz, hemen ikusten dugunez, sinu piken alfa, da berdin, sinu piken alfa, hemen daukaguna da sinu alfaren berdina, lehen minus sinu alfa esan dut, txarto, da sinu alfaren berdina. Bestaldetik, da pi gehi alfa da, berriro beste zirkunferentzia bat egingo dut, berriro zirkunferentzia trigonometrikoa, pi gehi alfa, hau guzti hau izango denukeen, hau alfa izanik, orduan daukagu sinu pi gen alfa behan dagoenez negatiboa dugu, kasu honetan alfa hau izan da bere sinua honen berdina dugu, beraz sinu alfa eta sinu pi gehi alfa da bata bestearen aurkakoa, beraz sinu pi gehi alfa minus sinu alfaren berdina dugu. Bueno, hau erabiliz, hementxe dagoen adierazpena simplifikatu dezakegu. Hau da, berdin, minus i zati, hementxe daukagu sinu k abiren, zati bipi a ken k, minus, hau da minus sinu k abiren, beraz gehi sinu k abiren, zati bipi gehi k. Bueno, orduan, hementxe dagoen batura egingo dugu, eta batura egiten badugu, orduan zatitzen geratzen zaiguna da bipi zatia karratu kenka karratu, eta doa biderkatzen bipi zatia gehi k sinu k abiren gehi bipi zati a ken k sinu k abiren. Bueno. Beraz, azkenik, kak duen ekarpenak simplifikatzen zaizkigu, eta geratzen zaigu bipi zatia, hau da, minus i zati erro pi a
biderkatzen dago bi pi zatia bi aldiz, beraz, lau pi zatia. Goian daukagu sinu ka a biren. Eta zatitzen daukagu bi pi zatia guzti horren karratua ken kakarratu. Bueno, azkenean ja lortu dugu zein den akaren adierazpena, eta oraintxe honekin bakarrik geratzen zaiguna da, honekin dentsitate probabilitatea ateratzea, eta hori oso simplea da, dentsitate probabilitatea, hau da berriro gora ezagun aka, honekin atera behar dugu dentsitate probabilitatea, eta horixe dugu akaren modularen karratua. Beraz, lehenengo eta behin, dugu hementxe dagoen pi horiek pixka bat gehiago simplifikatzea, eta hori egiten badugu, daukagu minus i, lau goian, erro pi, eta zatitzen dago a ber iru biren. Sinu berriro, ka a biren, eta behan daukagu bi pi zati a karratu ken kakarratu. Eta horren modulua karratu egiten badugu, orduan, hau erabat irudikari purua denez, orduan geratzen zaigu, 16 pi a berriru sinu karratu ka abiren, eta zatitzen daukagu, alde batetik bi pi zatia, karratua minus kakarratu. Bueno, beraz, lortu dugu dentsitate probabilitatearen modulua. Bueno. Honen irudia egitea, zehoz importantea da ez bakarrik adierazpen ateratzea, baizik adierazpenarekin batera interesantea dugu irudikatzea, jakiteko gutxi gora bera zein den honek duen profila, forma, batez ere gero hortik zuzenean, iruditik zuzenean ondorioak ateratzeko, ez? Bueno, lehenengo eta behin, egin dezagun grafikoa. Bueno, eta behin ikusten dugu nola simetrikoa dela. Hemen PK irudikatzen badugu. Hementxe bakarrik egingo dut horren irudi, baina kualitatiboa bakarrik. Lehenengo ikusten dugu simetrikoa dela, eta K berdin zeroan, zero dugu sinua bera, zerotik pasatzen dalako, eta hori da uin funtzioa antisimetrikoa dalako. Gero bestatetik ikusten dugu nola, sinuak markatzen digu zein puntutan daukagu zeroak, beraz, zeroen kokapena, zeroak ateratzeko izango ditugu K, A, zati bi, berdin, N, piren berdina dugunean. Hau da, K berdin, N, bi, pi, zati, haren berdina dugunean. Hau da, lehenengoa esate baterako izango dugu, N hori, izango da zenbaki naturala izango dugun. N hori zenbaki osoa izango dugu. Adibide, N berdin zeroan, daukagu K berdin zeroan, daukagu lehenengo zeroa, daukagu hurrengoa izango dugu bi pi zatian, baina bi pi zatian, gauza interesantia gertatzen da, hementxe bai zenbakitzailea zero egiten zaigula, baina zatitzailea ere zero egiten zaigu. Eta beraz, hementxe dago indeterminazioa, eta aztertzeko L'Hopitalin bitartez aztertu behar dugu. Hau da, printzipioz, zeroa ditugun puntuak dira zeroan, eta gero daukagu bi pi zatian, lau pi zatian, eta baina lehenengo honetan, L'Hopitalin bitartez aztertzen badugu, zer ikusiko genuken, ez dala zero, baizik eta puntu horretan, izatez, maksimo bat izango genuken.
Eta barkatu hementxea agertzen dana, pixka bat zaila egiten zait. Bueno, eta horrela, aterako genukeen honen irudia. Hau da, 6pi zatia, eta 8pi zatia. Eta horrela, hauek dira, zeroen kokapenak ateratzen ditugu, eta tartean daukagu maksimuen kokapenak. Vale. Beraz, holako irudi bat daukagu. Orduan, baude puntu batzuk non dentsite probabilitatea 0 egiten den, beraz, momentu hauen balioak ezinezkoak izango lirateke nagusen neurtzea, baldin eta uin funtzio hause badaukagu.